azkenen bat gehiago bezala, lan asko egin dut, ba, azkenengo, beriziki azkenengo bi urte hauetan, eta leheno sentitzen nintzen, ba, pixka zorte ukitzen nahi zen, ba, mutil bat, eta guain bai sentitzen nahi lehiakide bat. Gauza hasi zen 2022, nire amak izizitez ziren pixkat ba, Filipinetan juteko, haiekin parte hartzeko ba, atletismon. Eta 2022 hortan, Espainiako Federazioa baita eskein ziten behiekin parte hartzea, baina nire ama hola zebilenez, ba, ez ez esan nien, eta hortik aurrea erabaki genuen Filipinetan parte hartzea. Ba, bereziki bi urte hauetan izan da, eta hasi naiz ba, borrokatzen postu hietako bat lehen urteko bi kompetizio oso hona eta zaizkitelako. Baina aurten izan da bereziki blokeka jungean modua, kompetizio benak bilatzen urtarritik hasi ginean, tur urrezko tur bat inez, gero baita urrezko turra Tokio ninun, gero txapelketa nazionala Filipinetan, beraz, hoi izan da pixka blokeka jungea.